Hurrengo grafiko hauetan soinu baxuak eta altuak irudikatzen dira. Entzun grabaketa eta hautatu dagozkiona. Hasiko gara musika diktaketarekin. Lehenengo ariketa. Entzungo dugu berriro. Bigarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Hirugarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Laugarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Bosgarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Seigarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Zazpigarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Zortzigarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Bederatzigarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Hamargarren ariketa. Entzungo dugu berriro. Musika diktaketaren amaia. Hemen daukazue ariketaren erantzunak.